Arrasa proiektuko konposaketen hasiera 2019ko azaroan izan zen, eta urte baten buruan lehenengo albuma argitaratua izan zen. Bihotzez kantuarekin hasten da albuma, eta hemen entzuten dena kantu horren gitarra soloa da. Hemen punteo berri bat, bigarren kantua, onarpena. Maila sexualean sektore batzuek bizi duten zanpaketari buruzko hitzak dauzka. Sentipen batzuk bizi osorako direla dirudite batzutan. Zerbait berria sortu eta antzeko hitzak datozkit musika horrentzat. Baina errepikakorra dirudien horretan ere, txikiak izan arren aldaketak egoen ohi dira. Berpiztu kantua. Laugarren kantua, arratsaldetan. Katastrofe naturalen ondorioz, improvisaturiko kanpalekuetan bizi den herriaren lekuan jarri eta hausnarketa momentu bat berreraikitzen da kantuan. Hemen ere, gitarra solo batek hartzen du protagonismo handia. Bosgarren kantua, eguzki bila. Hobe da bizitzako momentu batzuk atzean albait arinen ustea. Depresioari eginiko kantua. Berri bat behar du. Sekula ez dut azten nondik etorria. Seigarren kantua, sekula ez dut ahazten. Nahita nahi ez bakoitzak barnean daraman historio pertsonalaren pisua. Biderik gabe. Aspaldi atzean utzitako mundu batera itzultzean, sortzen diren barne resistentziak ditu izpide besteak beste zazpigarren kantuak. Izar hori gara. Izar hori gara. Berriz hasten gara. Ez dakit zergatik sortzen zaizkiden horrelako sentimentuak. Egia esan, nirekin erabateko konexioa zuen unibertso erdian agur esatearen sentipen honek kantuari ahotsa gaitzerakoan. Zer moduz izeneko kantu honekin aspaldi ikusi gabeko lagun bati galdera bat egiteaz gain, haurtzaroko irudi batzuk datozki gogoren entzuten dudan bakoitzen. Hemen egin ala kantuan, gitarra erritmikoa baino ez daude. Bateria erritmo hauek lagunon batek erakutsi zizkiden eta berarekin gogoratzen naiz. Ahala eginen fruituak. Eta lehen albuma aizteko, ogia, txingarra, mendia, txoriak, indarra, kemena, guztiarekin eratutako esena musikatu bat. Audio
bigarren diskoko lehen kantua honakoa, 2021 erdialdean argitaratua. Hemen guturalagoa den zerbait egin nahian. Susurlaturiko hizdun bezala ere definitu izan dute. Bigarren kantuak joku haiek du izenburua. Aurrekoa baino lasaiagoa, umetako nostalgiari buruz hitz egiten da. Senide batzuek jadanik gure artean ez dauden beste senide batzuk oroitarazten dizkidate. Hortaz ari da orain eurengan dago kantua. Orain eurengan dago haien izena, izan zirenaren islada. Ilunari argia, diskari izenburua ematen dion kantua. Erritmoekin aurretik landu gabeko esperimentazioan sartu nintzen. Garai ilun batzuk atzean ustari buruzko prozesua aipatzen da. Heriotza hurbilegi sentitzen duten pertsona batzuen bideo bat ikustean, sentipen horiek barnean geratu eta honako kantu atera zen. Nahiko iluna da. Kontzentratzeko ezintasuna, kontzentrazio ariketak eta askotan pentsamenduek aldakorrak diren heinean, gure izatea erabat osatzen ote duten horren gaineko zalantzak daude besteak beste. Batzutan pentsatuak, ez diren gehiegoen esanak. Ez batzutan pentsatuak, ez diren gehiegoen esanak. Barnean dauzkadan, nire ideiak dira. Itzalandi bata. Euren bizilekutik iesean joan behar duten pertsonen egoera aipatzen da isiltasun oihuka izenburu bezala duen kantu honetan. Zer oihukatzen duiz. Gainera, oso pozik geratu nintzen amaieran eta hasieran entzun daiteken riff honekin. Itxaroten jarraitu berren, ez da hortik inoratzen. Bakardadea, ez agertzeko beharra, lantzen dira zailegi kantuan. Zailegi dago bizitza. Uste dut bigarren albumerako konposatutako azken kantua dela. Errekuperazio prozesu baten hartu beharreko denborari eta ezinegonaren amaierari buruz hartzazu denbora kantuan. Barneko sentimenen orekarako ordua. Kantu azkarra eta gaztetako musikarekin erabateko konexioa. Geldiune baten ondorengo berrabiatze bat diskako 10. kantuan. Eta horren ondoren su instrumentala, oroitzapenak eta imaginazioan asturik. Batzutan bat gaientzen da, bestea bestetan. Irudi batzuek dakartzeten melodia dira.
maizteko berbok erakutsi zizkidan meditazioa eta barri buruzko kantua. Honekin amaitzen da albuma, eta dagoeneko 3. diska izan daitekenaren zirriborro batzuk eginda daude. Orain entzungo duzuen hau, da euretariko bat. Bizira oroimenean bai bidean utzitako basotan zean presente dago oraindik euren pausoa argiak gorde euren oinatza bidearen luzeko zuaitzen